Nere amak dio, berotxetxea itxita egon dela urte askotan. Dirudi, baina ez dago hutsik. Hemen armi-armak, kakalardoak, barraskiloak, zaratak eta iziluneak bizi dira. Berotxek oraitzapen asko gordetzen ditu. Amak memoria deitzen die. Baina ez dira soilik etxearen oroitzapena. Baita herriarenak, beste etxeenak eta bailararenak ere. Ez dut ulertzen nola sar daitekeen haran oso bat etxe baten barruan. Amak baietz dio, baldin eta etxea zainduta badago eta bizitzat betetzen bada. Ona iritsi ginenetik nagusiek esaten dute lanean ari direla. Baina nik uste dut hau ez dela lana. Etengabe barre egiten baitute. Kar. Badirudi zerbait eraikitzen ari direla. Lagunekin gauzak asmatzera joarazten naizenean bezala. Hori bai, oraindik ulertzen ez dituan hitz arraroak esaten dituzte. Tenemos que empezar mañana. ¿Qué hacemos? Los que estamos aquí. ¿Qué haríamos? Era berean, esaten dute egiten ari garena ez dela guretzat bakarrik. Ezik eta jende askorentzat leku ezberdinetakoa. Baita beste garai batzuetakoak ere. Ea pertsona askok etortzen jarraitzen duten ni heldua naizenea. Amak dio oraindik asko dagoela egiteko. Eta laguntza handia beharko dugula. Baina horrek ez duela axola. Zerbait utxik dagoenean hasiera bat bezalakoa delako. Eta gauza handiak beti hasten direlako leku txikietan. Hau bezala, berotx bezala.